Etñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, bakaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara, gure akustiko elkarrizketatu berri batetara. 2026ko lehenengo kontzertua da, baina nola gu ez ditugun horrelako ekimenak egiten urterokoak eta horrela, hau izango da 156 edo 7. saioa. Ongi etorriak, besterik gabe eskerrak eman nahi dizuegu onera gerturatu zareten guztiei, eta kasualitatez horatzean manin bazaude podcasta ikusten, ere bai, ongi etorriak. Eta nola, beti bukararako usten dugun jakizue, Marruma Kultura gure sare sozialetan jarraitu dezakezuela, baina beti garrantzitsuena edo praktikoena dela Telegrama. Bertan jartzen dugulako urrengo ekimena zein izango den. Ez dauka, ni trampa ni karton, ez da txapas batzuk, bertan linkatu Telegramean Marruma Kulturalak eta arpidetu. Eta mezurik balin badukazue, gurekin harremanetan jarri nahi balin badezue, medioriko berena ez da sare sozialez idaztea, baizik eta marrumakulturalak@gmail.com elbidera. Besterik gabe astera goaz, gaur trukean taldea izango dugu hemen, beraz lehenengo bestiakin goaz, ongi etorriak.
asko. Bueno, Imanol, Marijo, Isaac, ongi etorri. Iritsi da eguna. Jarri mikrofonoa, horrez. Bueno, zemuz zabete? Ergi. Hemen jozen uten, ez? Ez? Oain dela urte bat edo... Isakek jo zuen Peppermint taldearekin uste dut. Oida. Gero sartuko gea, baina Peppermint ikusiet kuartet eta sextet bezala, oain zertan zabete? Sextet, baina berez askeneko saioan 11 izan du ginean, orduan. Numeroana da erreferentzi metaforiko bat. Bai, osea, bos baina gehiago balin batzate, nahiz 11 izan... Vale. Eta gutxiago balin batzea, beti publikoa da beste bat gehiago, orduan. Gero sartuko gea, bueno, nire txuleta galduet, orduan abestiak eta zuek esango beharko jazue zeintzu dien, ez daukat hemen neukan ankla hori. Bueno, hemen dauak ni bereziki hasi nintzen oin dela urte batzu joku bat egiten, eta gogoko dut jakiteko bakoitza nola ikusten dezuen bestea. Beraz, Imanol, eskatuko dizut Isak aurkeztea. Isak aurkeztea, baino... Guretzako, nor da Isak? Bueno, Isak da, nik ezagutu nuen, bio musika eskolatan lan egiten dugulako, nik gitarra klaseak ematen, eta berak perkusioa eta saxofoia. Bueno, nik Isak ezagutu nuen, nire lehenengo lana edo izan zen batean Orion, hango musika eskolan, eta bera ez da horatzen horretaz, garai horretaz, ze hor kointziditu genuen, hilabete gutxi batzuk, ez dakit, 5 hilabete hola, eta niri ordezkapen bat zen, orduan bukatu zenean, listo. Baina, bueno, kontua da gero, aipatu dugu Peppermint taldea, eta ja gero Loatzo musika eskolan genbiltzanean, berak hor jarraitzen du, hor berak eskatu zidan, ia lagunduko nion, gitarra gabe geratu ziala Peppermint taldean, eta hor sartu nintzen, momentu honetan ez dut jotzen, haiekin, ez gogo falta bat gatik, baizik eta denbora falta gatik, eta hola ezagutu ginen. Eta Isak da musikari jator bat, eta oso nola esango nuke... Esperimentatua. Esperimentatua, eta langilea edo saiatua edo ez dakit nola esan. Musikan oso gogo zaritzen dana. Bai. Txalo bero bat. Isak zu ezan libratuko, beraz eskatuko izut, Marijo aurkeztea. Bueno, ni uste guztiontzako musika da aitzakia jendia ezagutzeko, ez? Eta bizitza luziaren denbora lerro horretan topo iten dugu elkar, ez? Orduan, aurkezteko, itxurase izan daiteke aurkeztu musikari bezala, baina azkenian galdera faltsua dagoen artean laguna gea, ez? Orduan, Marijo zer da? Sekulako ahotsa dakan emakume gozo bat, eta be alaxekoa da baitare, eta emakumea, ez? Orduan, nola da gaztelaniaz empoderamiento ateatze zait. Aldundu zera hoi, Marijo esagutze duen dela urte asko, ez? Orduan, emakumea kristona hotxakin eta aldundutako emakume bat, ez? Ez dela gutxi, eta zorionak. Marijo, no te libras. Aurkeztuko dezu, Imanol, favorez. Bueno, fue por medio de Isaac, que él estaba como profesor de música de guitarra en Loatzo, música escola, y bueno, y necesitaba una cantante para el proyecto que hemos presentado ahora, y Isaac nos puso en contacto, y bueno, desde... zenbat urte? Bost, 6, no sé, un montón de tiempo que empezamos con esto y arrancamos, y bueno, y ahí seguimos. Y bueno, pues qué decir de ellos dos, profesores, músicos. Yo he aprendido muchísimo con ellos porque yo empecé en la música con 50 años, sin saber absolutamente nada. Entonces para mí ha sido, para mí ha sido un regalo, un regalazo, poder hacer esto con ellos, porque yo soy, bueno, pues eso, una alumna que entró en música escola, pero
poder cantar con ellos, que son profesores y que tienen ese nivel musical, para mí ha sido maravilloso. Bueno, Enrique, es mérito. Al final, si ellos están contigo también, sea por algo. Bueno, igual porque no había otra. Bueno, jakin badakit, Imanol proiektu hau zuk abiatu zenuela, eta jakin nahi nuke. Trukean pelikularen leheneko eszena, no, jarriko zenuke, nola hasi zen trukean? Bueno, trukean hasi zen, nere etxean, ni bakarrik, eta nik ideia neukan, bueno, lehenagotik ibilita geunden beste talde batzutan, baina bolada bat neraman ez nuela hola musikarekin klaseak emateaz aparte gauza hundirik egiten, ezta? Hola gauza sueltoren bat enkargatzen bazidaten edo igual, baina ezer hola, eta eukin nahi nuen talde bat, hori, nere talde bat edo, ez? Eta orduan, claro, ni musika egiteko eroso sentitzen naiz, baina hitzak sortzeko egin izan ditudan arren, ez da nere eremua edo, ez? Eta ez nintzen oso seguru sentitzen hor hitz batzuk sortzeko, eta bueno, musika ere igual bati gustatzen zaio edo askori igual ez zaie gustatzen, baina ni hor seguru nago egiten dudanarekin, ezta? Eta hitzekin ez zait hori gertatzen. Eta orduan bilatu nahi nituen hitz batzuk, bueno, idazle batzuenak, non nik irakurri eta zerbait transmititzen zidatenak, eta haiekin musika egin. Eta proiektua horrela sortu zen, zan poema batzuk hartu, eta haiekin kantuak sortzea. Hau entzungo dituzuen danak horrela dira. Bilaketa bat egon zen ze poemak erabili musika hori egiteko, edo topatu egin zenituen eta esan zenuen, agian hemendik anatea daitezke abestiak. Bueno, ez planteatu nuenean bilatzen hasi nintzen, espreski horretarako. Karo, poemak, eta batez ere gaur egungo poemak, forma aldetik nahiko batzuk oso laburrak dira, edo oso abstraktoak edo, eta kanta baten forma emateko, ez dizu edo zeinek balio. Osea, hitzen aldetik oso politak izan arren, gero aurkitu behar diozu kantuari forma emateko aukera, ez? Eta orduan, pixka bat hori, alde batetik hitzak transmititzea zerbait zuri, ez? Eta bestaldetik, horrekin kantu bat egin alizatea. Eta horretarako espreski bilatu nituen, Vale, eta poema bat irakurtzen dezunean, zer da zuretzako deigarria dena? Mezua, fonetikak eta fonetika horrek ematen dizun sonoridadea edo nola? Bueno, ez da beti gauza bera, baino gehien orokorrean, azkenean aukeratu nituen guztiak edo gehienak ziren azkenean idazleak bere ikuspuntua ematen zuen edo pixka bat idazleak poema horietan pixka bat biluztu egiten dira edo beraien barrena isladatzen dute pixka bat, nahiko gai pertsonalak edo dira eta momentu horretan horrek deitu zidan, gero laizteria urrengo kantak sortzen pentsatzen ari gera, eta ez dira beti hor hildo horretatik jungo, baina momentu horretan hori izan zen, diskarako sortu genituenak. Etor daitezkeen proiektuen inguruan. Trukean izena ere hortik atorrela badakit, esplikatu mesez. Bueno, besterik gabe talde hori izena jartzeko orduan, esan genuen, azken finean, elkar truke moduko bat dago, ez da? Idazlei haien letrak hartu dizkiegu, eta baina bueltan beste modu batean itzuli dizkiegu, ez? Ja kantu sortuta, orduan, elkar truke hori edo isladatzeko horregatik da izena. Eta badakit idazle guztiak emakumezkoa diela, elkarrizketa guztietan esaten dezue, baina ere badakit ez zela hori hasierako intentzioa. Ez, hori egia esan kasualitatea izan zen. Bueno, kasualitatea edo
gure asmoa zen 8 kantu biltzea. Eta ja, banera matzeanean, ez dakit, 5 bat edo, hor ja kontua zen, ja 5 emakumeenak zirela. Eta orduan ja azken 3 bai nahita, esan genuen, ja emakumeenak zirenez, guazen diska osoa horrela sortzera, baino etzan hasieratik pentsatutako gauza bat, baizik eta pixka horrela suertatu zena. Marijo, zuretzako hau da balio erantzi bat edo, valor añadido? Sin ninguna duda. Sí, o sea, al final en muchos de estos temas se explica cómo te sientes tú como mujer en algunos momentos de tu vida. Entonces, yo cuando me hicieron la propuesta del proyecto, a mí eso me enganchó. O sea, que los poemas estuvieran escritos por mujeres y que la música que ha compuesto Imanol fuera original desde la primera nota hasta la última, yo creo que eso, o sea, es que no encuentras esas cosas. Entonces, a mí me pareció un proyecto maravilloso. Entonces, para mí sí es un valor añadido el que sean poemas escritos por mujeres, sobre todo porque cuentan muchas veces cómo se sienten, ¿no?, en cada momento. O sea que para mí sí. Vale, urrengo abestira pasako gea, ez dakit zeiten? Ustasuna, vale. Ez dakit abestiak aurrez esplikatu nahi dituzuen zertaz bazen edo ustasuna nahiko argia da, baina esplikatu nahi dituzuen abestiak? Zertaz dihoazen edo bakoitzaren... Nik egia esan ez nituzke bereziki esplikatuko. Vale. Batzuetan zuk esan dezun bezala oso garbia da, eta beste batzuk, pixka bat, interpretazioari uzten diote lekua. Orduan, musika ere hizkuntza abstrakto bat da, azken finean, eta orduan jantzten ditu, baino esan ere komprometitu gabe, ez? Edo, bakoitzari uzten dio gero bere pelikula egiten, ez? Buruan, nola baita esateko, ez dakit nola azaldu. Aurrera, ustasuna. Rosa bat nahi nuen zuretzat, arantzarik gabekoa, baina ez zegoen lorategian arantzak gabeko la rosarik. Txori banainun ondoren
Bueno, zuetaz pixkat hitz egin nahi nuke, eta hasiko gara Imanalekin. Zu esagutzen zaitut egin dela 20 piko urte, azken garrasian, lehengusuakin jotzen zenun. Bai, hori Eta da. handik hainbaste farratan eta gurutzatu dugu elkar, baina pixkat lista bat edo repaso bat egin nahi nuke, egon zen talde guztietan eta bertze, azken finean ikusi nahi dut zer edo aurrez eukizen dituzten taldeetatik onaino nora iritsi zeaten. Zuek espreski orduan Imanol, azken garrasia zagan pixka heaviagoa eta horrela, eta orduan garaiak aldatu dira, eta ez dakit lasaitasun gehiago behar dezun, edo? Ai, hombre, azken garrasia geneukanean, nerabeetan hasi ginean, orduan, garai horretan, daukazu beste gogo bat, edo indar bat, edo ez dakit nola esan, edo atera beharreko zerbait, ezta? Eta gainera, hori izan guretzako, lehenengo taldea, laguneekin, kuadrillakoekin, sortua, ez? Eta beti, horrek emantentzun elkartzeko, handik honea ibiltzeko, jotzen, eta, ez genunez hor igual beste munduko ezer egiten, baina guretzako gu asko betetzen gintuen, ezta? Eta, eta gainera, ja hemen marruman gaudela, eta groseko jaietan eta jo genuen behin baino gehiagotan, segure kuadrillako bat, hemen ibiltzen zan baten, iloba zan, nola da, birosa zan Etxeberria, Mikel Etxeberria izan daiteke? Zuk ezagutuko ez da? Bai. Eta horren bidez behin baino gehiagotan jo genuen hemen groseko jaietan, eta, hor, talde hori, honekin ez da ematen du ez duela zer ikusirik, ez da, baina beti badauka zerbait azkenen loturaren bat. Baina hori zuk esan dezuna, egiten genuen heavy metala, gehien bat, rock gogorra esan dezagun. Zor bertan gitarra zinean bai? Bai, gitarra jotzen nuen. Eta Jone bai? Jonek hor bajua jotzen zuen. Bai. Biak hartu dezue alako bide bat gitarrarena eta oso teknikoa, oso komplikatua. Bai, jongero bluesean sartu da asko, bai, eta hor dabil buru belarri, bai, eta hori eta gero, zertan ibili naiz. Bolada horretan ere gutxi gora bera, plaza talde batean ibiltzen nintzen, Iratx... Ez. Hor berako talde batekin, Iratx, hor plaza talde bat zen, berbena egiten genuen, bai, eta... Hori izan gehien bat xos batzuk ateatzeko, eta ondo pasatzen genune bai, batzutan, baina Pipermenten beste batzutan. Ibilizera, ez? Hori ja beranduago, Pepperminten, urte batzuk eman ditut, eta egia esan, gero bueltatzeko... Jasa edola? Bai, gauza da, bera, Imanol, aitatasun baimenakin dago Piperminten. Bai, hori da, gero aurrerago berriz bueltatzea gustatuko litzaidake, baina, oantxe ez da momentua. Baina, eta horretaz gain, plaza talde hori, eta, hor, zure atzean dagoela, eta bere bikotea zenarekin, Rafa Berriorekin ere jo nuen bolada baten, berarekin biolina jo nuen. Agian bideokamaratan ez da ikusten, hor da? Bai. Ez du importa, baina hori, ni biolinakin berez lehenago hasi nintzen ikasten, gero nire bidea gitarrari lotuta junda, ez da, baina arekin biolina jo nuen bolada batean ere bai, eta hor ere gustora aritu nintzen. Baukatean, sokak izateaz gain, baukatean antzekotasunik biolina eta gitarra edo oso ez bestelakoa dira? Nahiko diferenteak dira, baina beti bata jotzen baldin bakizu hasiera baten, ja bestea astea ez da zaila egiten, Gero oso diferenteak dira, baina beti dago lotura, badaude lotura batzuk, bai. Eta musika irakasle ere bazera. Eta titulatua ez da, ez?
Bai, bueno. Kontserbatorioan egon zinan? Bai, egia esan, ni hasieran klaseak ematen hasi nintzen pixka kasualitatez edo, baina gero horren argira, bai, konserbatorioan titulua atera nuen, eta nik goi mailako ikasketa gitarra klasikoarenak egin nituen, eta gero gitarra elektrikoarekin eta ibili naizenez asko ere, gitarra elektrikoa eta basuarenak atera nituen, baina erdin mailakoak edo, bueno, gaur egun grado profesional deitzen zaionak. Ez da gutxi. Bueno, gustora egiten dana, sarna con gusto, ez? Eta gero esan dudana, irakasle ere bat zera, hor txustai ebantzatizkion klaseak, ez? Bai, aspaldi, eta hor, nire lehenengotako irakasle lana izan zen. Kurtso dena den, behinatinik kurtso baten eman nizkion klaseak, ordurako berak, esan nahi dut, beinatek dakiena, bueno, zerbait espero dut transmitituko niolani, baina lehenagotik ere bazekin, eta... Gure lagun komun batek esaten zian, Pelasek esaten zian, Makoki, ni zuri eman nizkizun klaseak gitarrana, txustakin, ezinezko dala pasio hori transmititzea, eta... Bueno, gure gauzak barkatu. Neri, arritzen hauena da hori, biolinetik gitarrara pasa izana, zeren hor bestaldean daukezuna, saxotik perskusiora pasa zen, eta hor ja antzekotasunak zail. Zeharo gauza bera da, ez? Bai? Dena dia izezkoak edo. A ver, esplikatu. Ez, gu gertatzen dena da, ja, dagoeneko adin badakaula, eta zorionez utzin geha pixkate gura... 55. Bai, orduan bai, 55 bai, zir. Eta ordan denboraen poderio susten bazea musika pixka zuri eramatea, eta bere bidea jarritzen bazu, berak bertan irikitze izkizuatek, ez? Nik 17 urtekin esate baterako tresna baten bat galetuko bazenit, ni ordan saxofoia jotzen nun, eta galetuko bazenit orduan, ze tresna esenuke inola ere joko ez dezu zure burua gai ikusten, perkusioa litzateke. Eta handikan urte batea perkusia jotzen nahi nintzen, ez? Orduan, hoi... Eta zer zan lehenengoz saxofoia? Saxofoia. Erakarri zintuena... Garai bakoitza daka bere musikan ingurun eta gizarte mailako arlo desberdinetan bere, ez dakit, bere momentuko zera, ez? Gure garaian zian txaranga sortze zian garaiak. Eta orduan etxean jaso nu konbitean anaiaren partetik bat txaranga batian zeuden, horretakoan. Dantza talde batzu zeuden, eta dantza taldea zauskaten batzu txarangak, kasu honetan irautza txaranga edo dantza taldea, eta hasi ginen eta eskaintza jaso nun, asteko saxofoiakin, zen orduan pianoa jotzen nun pixkat, eta aurrea, eta astezea, eta segi. Eta orduan, aste zinen txarangetan 11 urtekin, 12 urtekin, eta kalea hartuta zeon mota desberdinetako, ez dakit, ekin bidetaz, eta bat zen kulturalak, eta, bueno, kulturalen barrun txaranga fanfareak eta bidena, orduan, bor zeon kalea. Bueno, zuk ere bai, ibilbide luzea aukezu, musika talde ezberdinetatik pasatzera, zuri ezagutu zituen, orain dela 20 piku urte, bueno, igual, hasi zen, Bai, banda hori funky banda bazen, Donostian lehen nahiko ez dakit lanen genuen, eta estatu espainolatik baita saio batzukin genitun, eta baina azkenian bere bide egin zuen, 4 urtekoa, eta gero beste gauza batea. Eta gero Makuluken ere bai, ikusi zintuan Afrobeat. Bai, Euskal Herriko Afrobeat talde ia bakarra, eta harri bitxi bat. Ni uste etortzeo problema, orain dela urte gutxi batzuk utzi zenuten, bi urte. Eta mezua edo agurre mezua zan hori, eske ez ditugu kontakturik ematen. Izan duzen bukatu, amaiera, azkeneko emanaldien gerun bomberonean, eta hortikan aurrea hasi dei batzuk jasotzen, ez? Ia toriko... Beti pasatzen. Bai, eta... Bai, igual da, ni atxakatza diot hemen dagoen ohitura falta. Afrobeat, doinu horiek eta horrela, ez? Eta nola dago plaza berez, aitzeko, ez? Eta kasu honetan Afrobeata oso estilo zehatza da, lotuta oso giro zehatza bate, eta, guretzako marabila bat balin bada ere, ez dakit, ezaka nola nahikoa, ez dakit. Ez dauzka nahiko dei. Hoi da. Beste talde batzuk, lehenu esan dezue, Pipermintene bai?
gu familia musikaria gea, orduan hor geuki genuen, beti musika beltzan inguruan saiatu naiz mugitzen. Jasa, bluesa, funkia, afrobita, anaia eta bilok euki genuen Banja Luka izeneko talde bat baita, ite genitula kanta propilok eta bersioak baitare, pixkate daten regetikan, jasatikan. Hor ze jotzen zeru? Hor bateria bai. Ikusi zaitute bai bideoetan txalaparta jotzen eta, bueno, tioterenekin, hola, pixkat, esan detena ez, pixkat errekamate izuta, tioteren semiakin bai. Ez dakit, aste bali bat izenak esaten, talden izenak. Eta aspertuko zintuzkete. Negu gorriak ere bai? Negu gorrian garabatu nun, esaten denan Euskal Herriko 10 disko honetako batian, borreroa baditu milaka aurpegin. Horre Angel Valdesen kopidapena jaso nun. Orduan perkusio ikasten nintzen Joaquin López izeneko irakasle batekin Iruñan bera finkatuta. Angelek behakin ikasizun, eta orduan Angelek Joaquini deitu, eta Joaquini niri, eta eukinun sorte hoi izena hor diskoan niri agertzia. Ni borreruaken ikastolan egon, oraindik. Osea, ze pasada, tío, da hor leyendatako bat, ni neukan hor kaseta, tío. Gaztetxo batzuk oraindik kasete. Bueno, zuero bai, irakasle. Irakasle, bai. Ni uste denok ez gehala azten pixkat nola bide bakar batian, ni lanbidezik eta musika bukatu nitun batea, eta hor lehen da biziko lan aukera izan duzen musikarekin, eta orduan ja gero segi. Eta gaur arte. Musikari profesionala daukazuen baldintza edo zailtasunetako bat izan behar dezuela pluriempleatuak. Ezin dezue bizi bakarrik musikaz, baizik eta musikagintza, kontzertuak emateaz eta irakaskuntzaz. Edo palo guztiak kubritzen dituzu, edo... Eta hoi txarraldek? Ezakit, zaila. Bai. Ez baino, berez irakaskuntzarekin bakarrik bizi gintezke. Gero gauza da, kontzertuak ere eskaini nahi ditugula. Azkenean, musikari batek nahi duna ere pixka moitu, ez? Eta ibili batetik bestera. Baina berez musikari esaten badezu musika irakasle izatea, horrekin bizi gintezke. Ezin deguna bizi da kontzertuak ematen soilik, hori da arazoa. Bueno, arazoa ere, ez? Irakasle gustora egiten dugu, lan hori, baina kontzertuen mundua, desente prekarioagoa da. Mira, hori erlazionatuko dut ondorengoa bestiaren ondoren datorren gaiarekin, baina erabat da, hemen bizitzeko moduak daude, izan dezakezu zure lana eta gero beste gauza batekin, edo zerbait aportatu, zerbait atera zure barronetik, zuen kasuan musika, gure kasuan podcastak, eta hori balio horrekin, kulturarentzako zerbait egiten gauden, edo, bueno, beraz, urrengo bestia, eriotzari abesten diozue? Goizegi. Goizegi Dama Galanta. Imaginatu norden Dama Galanta.
Marijo, cabrona, los pelos como escarpias. Hain sentitua da bestia, ezin nuela utzi pasatzen gai honen inguruan hitz egitea. Baina ez dakiala nola abordatu, zeren lehengo astean pixka hitz egin genuen, Imanol eta biok pixka jakiteko zuen inguruan, eta bai neukala heriotzaren inguruan inspiraziotik eta nola aportatzen digun, baina aste honetan bi palo erori zaizkigu gure inguruan, eta kostatzen zait inspirazioa bilatzea alako galerei, dama hori goizegi etorri zaie bi ezagunei, eta jakin nahi nuke, zergaitik aukeratu olako abesti bat oso sentitua dena, oso polita dena, hori bai, baina kostatzen du ateratzea. Bueno, claro, ni aukeratu nuen kanta, baina niri ez zitzaidan hori gertatu aukeratu nuen momentuan, gertuko norbait galdu genuenik, baizik eta, baina bueno, gai oso unibertsala da, ezta? Bai. Eta literaturan beti asko agertzen dena. Ez dakit, irakurri nuen, iritsi zitzaidan pixka bat idazlearen mezua, eta horregatik egia esan ez dauka beste esplikazio hori. Oso sentitua egin dezua bestia ere bai, Marijo, zorionak ere bai, pixka bromazan, txantxazan. Baina bai, ni amorrutik edo sentitzen dituala gauza hauek, eta ulertezina diena, zergaitik, injustizia, eta hori, eta abestia aldiz polita da, sentitua da, denen artean egin dezuen abestia, orduan poema polita da, baina, Marijo, gaur, gaina, ahotsa puskatu zaizu momenturen batean, eta horrek, gainean, mateizu pixka gehiago, iristen zaizunean horrelako abesti bat, nola abordatzen duzu, edo sentimendu horiek ateatzeko ez dakit juten zean a lo conocido, edo... Bueno, al final cada tema te provoca una emoción. Bueno, al final la música es eso, ¿no? Es un compendio de sentimientos, de emociones, pero luego al final son poemas que es verdad que tienen una métrica muy difícil luego para cuadrarlas con la música y tal, pero cada tema te provoca una emoción diferente. O sea, hay algunas que te provocan, pues eso, el desgarro, otras la alegría. Por ejemplo, el último tema es Ekarredidazu gogora, que es una, ¿no? Como una algarabía de felicidad, de tal. Entonces, bueno, cada tema te provoca cosas diferentes. Gustarme más, menos, bueno, cada tema... pues tú haces lo que, no sé, lo que en ese momento te sale. Igual este tema otro día lo hago más tranquilo, pero son temas que al final provocan cosas. Vale, será también como vengo, que estoy un poquito tocado. Bestalde, nik aipatu nahi dut, ja arlo musikalean guztiz, kanta hau egin genunean, beti Marijori ez zaio asko, bueno, ez dakit ez zaion gustatzen kantatzea, igual ez da hori, baina hasieran beti asko kejatzen zitzaidan, registro agudoa daukalako eta baina gero nik uste hor ondo ateratzen zaionean, behintzat, oberen kantatzen dituenetako bat dala, nik uste. Eta nire ustez danak ondo kantatzeitu, baina... Eta gaina badio da besti batzuk, oraingoan bezala hotsa puskatzen zaionean, joder, horrek abestian plus bat dala. Ez dala dena perfecto abestu behar. Claro. Batzuetan akatsak ere bai, hori ezakitze taldek esaten zuen, zuzenekoetan grabatzen zutela, zeren akatsak aportatzen zioten. Hemen duela gutxi izan genuen taldetako, baina ezakit zein izan zen. Eta, bueno, pixkat abestiz pasako dugu, animatzen gehan. Ni bai buelta eman bardi dalako. Eta zein da horrengo abestia? Ez naiz damu. Naiz damu, venga.
hasian atzeden hartzen duten horietakoa. Ez naiz damu. Birritan azitako emazabelari kortzea jarri dio. Ez kontaurreko 64 zentimetroetara makurre dadin. Nire bularrei oraindik ez neu zainalarien azaldu ez nuen emakumea naizela aldarrikatu. Baina jadanik ez naiz emakume hura, ez eta beste hau ere. Oraingoa naiz iragarri gabean, atzutasun bentzuturik ezagutu ezin duena. Hausnartzea modan ez dagoen garaian, idorra da damua. Aspaldi jarri nion historiari tirita, haua joseak aberaren iragarpenari argi luzeak iziotu gau zarratuari. Hene obulategien leioetatik begi eskarmentatuak azaleratu dira. Kristal hautsian harrapatu amarrugabean zensoera arritua. Baina jadanik ez naiz emakume hura, ez eta beste hau ere. Oraingoa naiz iragarri gabean, atzutasun bentzuturik ezagutu ezin duena. Ez zaude kale muturrean egon zinen bezala, eta ni ez naiz maluraren oasian atzeden hartzen duten horietakoa. Ez zaude kale muturrean egon zinen bezala, eta ni ez naiz maluraren oasian atzeden hartzen duten horietakoa. Bueno, Marijoarekin sartuko gara pixka bat. Marijo,
zertaz ez zera bat ere damu, ¿de qué no te arrepientes? ¿De qué no me arrepiento? Pues de intentarlo, de cuando hablando del proyecto, de cuando me propusieron esto, tuve muchas dudas porque pensé, ellos son músicos, profesores, ¿qué hago yo que para todo sirvo, para nada valgo? ¿Qué hago con ellos? ¿Qué sí, no, qué tal? Y al final dije, bueno, tirar la toalla sin probar es algo que no va con mi carácter. Entonces dije, bueno, voy a probar y voy a ver qué sale y voy a ver qué hacemos. Y bueno, pues no me arrepiento absolutamente nada. Y bueno, de otras muchas cosas en la vida, pero en general con el proyecto me alegro mucho de haber tirado para adelante y no haber dicho que no desde el principio, porque para mí era un hándicap. Entonces... Pero bueno, pues aquí estamos. Tú también vienes de una escena de mujeres músicos adultas. Sí. Empezamos en Música Escola con 50 años. Ahí está otra compañera también, que iban nuestros hijos a Música Escola y dijimos un día, ¿y nosotras por qué no vamos a ir? ¿Cuál es el problema? Claro. Siempre estamos con el edadismo, ¿no? Encima, ser mujeres... y ser ya mayores de 50 años. Parece que no tienes inquietudes, que no puedes hacer nada, que no puedes nada más lejos. O sea, nos sirve para juntarnos, hacer música, pasarlo bien, hacer grupos de amigas, tomarnos una cerveza antes y otra cerveza después, sin tener que estar en casa... Y 5 durante. Y la verdad es que está muy bien. A partir de cierta edad, eso, hacer cosas, tener inquietudes y no estar parada porque parece que la vida se te ha pasado, ¿no? Porque ya, bueno, del trabajo a casa y de casa al trabajo. Bueno, pues no. Vale. Bueno, yo creo que tengo referentes a mi alrededor así. Y, bueno, ahí está mi mamá, que también va a la uni. Y bueno, has hablado del edadismo, pero tú también a veces sacas una voz así como rockerilla. Sí, soy bastante macarra. ¿Tienes algún grupo así o...? Porque bueno, también has tenido algunos grupos. Entonces... Sí, bueno, tenemos... ahora estoy en varios taldes. No, tantos no, pero sí, tenemos un grupo de chicas, de 6 chicas, que hacemos pues versiones, un poco de todo tipo. Y es verdad que en las versiones, en las canciones que mejor me lo paso, en las que me divierto mucho y en las que pongo mucho más empeño, normalmente son las más macarras, las más rockeras, las más... Sí. Claro, soy bastante... Ahí juegas. Sí, me lo paso bien. Ahí en esas me lo paso bien. Sí. Y a todos los músicos les digo que cuando suban al escenario, que no son ellos, que son un personaje que se inventan y que disfruten. Exactamente, pues sí, es verdad. Los primeros 5 minutos estás ahí un poco como... A partir de los 5 minutos ya te olvidas de que hay gente y haces pues lo que te sale en cada momento. Yo preguntaba si puede ser, a ver si puedes explicar cómo lo haces. ¿Que cómo lo hago? Voy a repreguntar porque no se va a grabar, entonces... Que a ver si puedes explicar cómo lo haces. ¿Cómo lo hago? Pues no lo sé, la verdad, porque no tengo ninguna técnica. O sea, bueno, yo empecé en Música Escola con guitarra, pues bueno, pues porque es el instrumento más fácil para acompañar a la voz, ¿no? Y luego montamos en Música Escola montaron un talde de adultos y me dijeron, Marijo, ¿serías capaz de tocar el bajo? Y dije, pues lo voy a intentar. Capaz, sí, bien o mal. Bien o mal. Y bueno, en clave de sol, porque era lo que sabía, pero con tónicas y poco más. Y bueno, pero al final, para el talde que teníamos en Música Escola, pues funcionaba. Entonces, pues bueno. Y luego, cuando ya te pones ya con el bajo y con el esto... Y Manuel me dice, vamos a hacer un tema de Led Zeppelin. Y digo, sí, de verdad. ¿Qué hacéis? ¿Versiones y así? Sí, hacemos versiones. Con las chicas hacemos versiones. Hacemos un poco de todo. Metemos un poco, pues al principio temas mucho más suaves, luego ya metemos un poquito más de caña y las últimas ya son pues de Guns N' Roses. ¿Cómo os llamáis? Dudik P. Y se os puede ver en
concierto? Sí, tenemos... ahora tenemos un concierto el día 7, la víspera del Día de la Mujer, que nos ha contratado el Ayuntamiento de Alquiza. Sí. O sea, 7 de marzo. 7 de marzo, sí. Igual lo subimos antes. Lo dudo. Digo, el podcast. Bueno, zuek hildo beretik arro zaudete hartutako erabaki zail baten inguruan edo izan daiteke musikala edo ez. Arro esatezu? Bai, arro ez eratamu zailtasun baten aurrean bide bat hartu izanaz. Gertatzen dena eta argi dauna da erabaki hartzen badezu hartu indezula. Eta ni uste toi askotan ez gala konturatzen, ez? Erabakiak ez dakatela atzeaka joatik. Biplanketeak eta bat egitik ez dago. Eta hori ni uste gaur egun ez dagoela kontzeptu hori ez dakagula oso garbi. Eta oso garrantzitsua da. Osa, denok izan bargea gure ekintzen arduradun eta euki behar dugu oso garbi ekintza egin baino lehen, ez? Eta ordan esea da mutuko, ze agian gero ondorioak txarrak izan du dia edo, baina, bueno, zuk hori egin nahi zenun, ez? Hori garrantzitsua da. Bai. Beti eta beste bate bultzatuta edo beste bate zuri burua jana ez desun hartu erabaki hori, ez? Nik ez dakit... Halako filosofi baten ondoren zen. Nire kasuan, askotan izaten da, batzutan erabakiak hartu baino, batzutan inertzian gatik edo aurrera zoaz pun, eta batzutan ezetz esatea edo geratzea kosta egiten dala, ez? Eta hori beharrezkoa dela ere, batzutan, baino... Garrantzitsua ere, bai. Ez esatea ere, bai, aukera erabaki bat da, eta batzuk garrantzitsua da. Eta, de hecho, heldutasunarekin izten den erabaki bat da, ez esaten ikastea. Gure kasuan, hemen marruman ibiltzen geran asko, gaude gauza kultur esparru ezberdinetan, eta esate dezunean, mira, ja ezin de gehiago, ya está, onaino. Hor ikastea, bai, ez esaten eta horrela. Bai, hori da. Bueno, Dudik P, estos... Y aquí tengo dos componentes de otro talde que se llama Behar Bada, que hacemos un poco de folk, un poco de música latinoamericana. Tenemos ahí al señor de la armónica y del whistle, la flauta irlandesa. Carmen toca la percusión. Bueno, hacemos cositas. Nos lo pasamos muy bien. ¿Eh? ¿El señor la compañía? Bueno, pues eso, es otro talde, de otro estilo completamente diferente. Y bueno, también me lo paso bien. Ahí canto ya con un compañero, hacemos ya cosas pues a dos voces, muchas veces. Entonces... Bueno, has hablado de guitarra, bajo, pero ¿de canto has aprendido algo? Estuve un curso en Música Escola yendo a clases de canto, pero al final lo dejé porque todo era como muy enfocado en lo que era la parte lírica. Entonces no es lo que a mí me gustaba. Entonces no aprendí cosas, sí que es verdad, aprendes al final las respiraciones y tal, pero no me gustaba el cómo se hacía. O sea, yo quería cantar con mi voz, mejor, peor, pero impostar tanto para que sea todo como muy lírico y tal, es algo que a mí no me gusta, entonces lo dejé, estuve solo un curso. ¿Pero no usas parte de esa lírica más o menos en alguna de las canciones? Sí, para hacer algún falsete y tal, sí, pero quiero decir, es una parte como muy pequeña. Y bueno, sí, hombre, al final siempre se aprenden cosas. O sea, todo lo que es ir a clases, siempre se aprenden cosas, o sea, no está bien. Pero lo dejé por eso, porque bueno, pues prefería estar con el bajo o estar en Anakusha, que era el talde de los adultos y tal, que ir a canto. Y al final eran tantas cosas, pues que no... Entonces dije, bueno, pues dejo canto porque... Bueno, galdera bat irurentzako, porque ez daukazu talde bat, dauzkazu bi hiru talde, zuen lanbideak, zuen kasuan, konziliatzea proiektu ezberdinak kostatzen du, suposatzen dut.
Eta garrantzitsuena, familia konziliatzea, ez? Azkenian lehentasunak ipini behar die. Bueno, zureak, esan diazu zurea semeak edo heldua diela, bestean kasuan... Animamango jogu manolita. Eta... Bai, nik, kero, ointxe ume bat daukat urte eta hilabete gutxikoa, orduan, bai, momentu enten ez nago askotz gauza gehiago egiteko. Baina, bueno, behintzat tartetxo bat honentzako ateratzen dugu, bai. Eta gustora gainera. Zurekin gabe, horatzeko eta ni 3 urte eta erdi, nire lau dauzka, eta gure bai ikusi, lehen esan dugu ez zaren inguruan, eta ikasi behar izan dugu gure bai proiektu hau frenatzen zeatik ez ginen iristen, eta horrela gutxirez, pixkanaka, baina irauten digu gehiago denboran. Bueno, zorte hon gestioiekin, familia eta proiektu ezberdinek. Urrengo abestia zein izango, da? Ezereza, utxa bada. Vale, ba. Ezereza utxa bada, utxarina bada, eta harina erraza, ez dute zer izan nahi. Eta bukara gelditzea bada, gelditzea atxedena, eta atxeden atsegina bukatu egin nahi du. Eta joatea agurtzea bada, agurtzea isiltzea, eta isiltzea lasaitzea.
gaua iluna eta iluna beltza zerbait izan nahi du. Ez dut bukatu nahi, ez dut bukatu nahi, ez dut bukatu nahi. Hau segurazki da joku gehien duen poema. Jolasten du asko hitzekin, esanaiekin eta bar, eta polita, entzuteko. Bai, poema honen kasuan, bueno, niri atentzioa deitu zidan, hori nola dagoen sortuta, ezta? Eta kontzetik bat hor botatzen dizu, eta uste duzu nunbaitera eramango zaitula, baina gero hor lotura batzuen edo asoziazio batzuen bidez eramaten zaitu beste nunbaitera, ezta? Eta horrek atentzioa deitu zidan irakurri nuenean, eta hortaz gogoratzen naiz. Gainera, nik uste eta izan zela lehenengoa sortu genuna, eta bai, hor Bueno, pixkat, berezia zen horretik. Taldearen lehen diskaren inguruan hitz egin nahi nuke, azkenean zuk aukeratu zenituen poema horiek, hortik musikatu egin zenituen, gitarraz, baina, bueno, zue iristen zaizue, gitarra bat eta poema batzuk. Hortikan nola hasten zaten lanean. Bueno, barkatu, lehenengo gitarraekin melodiak nondik ateratzen dituzu, ez dakit fonetikak ematen dizun pausuren bat, sentsazioak, nola? Pixka bat, irakurrita horrek iradokitzen dizunak, ez da? Esan nahiaren inguruan igual. Bai, hori da, bai. Eta gero, claro, musikarekin jazte duzu, orain hori esate duzula, adibidez, horatzen naiz, badago bi poema Ana Urquizarenak dira, eta berak esaten zidan, gero pasanizkionean musikatuta eta bar, esaten zidan, jo ba, hasieran arraroa intzaitez, claro, berak hitzak sortu zituen, eta badirudienez ez zuen horrela espero edo ez zituen horrela sentitzen, baina gero esan zian, baina gero ja behin baino gehiagotan entzunda ja ohitu naiz eta ja ondo sartzen zait edo, ez? Baina lehenengo impresioa, karo, berak sortu duenean ez du musikarekin imaginatu, eta dirudienez hasieran pixka txokatzen zion edo. Baina, bueno, gero konforme zegoela uste. Claro, gero ere bai dago hor, poema bat irakurtzerakoan, ze sentimendutik dagoen idatzia eta ze sentimendu iristen zaizkigun guri. Edo ze sentimendu aktibatzen dizkigun, ze ez dute zergaiti berdinak izan behar. Hori da. Bueno, eta Ana Urquiza aipatu dut, baina orain jodegun hau ez da berea, Berea zan lehenengoa eta ez naiz da murena. Naiz da murena da aurrekoa, ez? Ni adibidez hor nago, ez dakit, amatasunari idazten dion, ama izan nahi ezari, edo zeratik irakurtzen den letra, eta oraindik argi ezak geratzen. Idatzeko ez dakit zubak izun zertaz di joan abesti poema, edo? Nik, beraiekin, jakiteko... batzuekin eukide tratu pixka bat, eta beste batzurekin izan da gehiago baimena eskatu, baietz eta hor geratu da, kontua. Baina ez dut inorekin hitz egin, ez gera hasi poema destripatzen edo, inorekin. Hor, nik egin dut iruditu zaidana, eta horrela izan da. Nire kasuan bakit estropizio bat egingo nukela. Seguro gaizki ulertuko nituzkelako. Bueno, zuen kasuan, berak gitarra edo apaindu zituen poema horiek, baina iristen zaizkizue. Nola lan egiten dezue hortik aurrera? Ni uste, lan saiena beak egite dula, zeia nunbaita eramaten zaitu, ez? Orduan, Imanoen lana da, izugarrian, nahi dutze zait, oso handia. Ze alde teknikoatik, alde batetik, baina gero txertatzea,
poema horiek musikakin nahi dut zaite oso zaila, ez? Eta orduan behin bea bidaltzen dizunean hori, ja errimo bat badago, abiadura batzuk badaude indargune batzuk edo beste leku batzuk non zuk ulertzezu zuri iradokitzi dizulaz beste giro moduko bat behar dezula, eta orduan guetzako nahiko errexak akotxan hartin, ez? Gitarra ja ematen dizkizu errimika batzuk, eta ja hotxa balin badago baita ere, ez? Eta gero dago zuk eskinite dezuna eta beraien esatia nik horrela ez dut ulertzen, ez? Letrekin ez da hon lanketa hori, ez? Imanolek idazleakin ia zeiruzte zaizun, eta bestiak esatia nik ez dut ikusten giro horretan. Baina musika gu laguntzeko orduan berari bai dakazu hori, ez? Zuk eskinite diozu zure ulertzeko modua eta bea iradoko diko dizu beste gauzen bat, edo eskatuko dizu beste giro bat behar dula, edo beste plano batzuk, eta bar. Bueno, zu esan dezu zaiena berak egin dula, baina ikusita hor, dauzkezula, ez daki zenbat instrumentu, zenbat daude? Katxarreria. Zenbat herramienta dauzkezu? Ez dakit, eta numerotan, permisextet, ez de sinisten orduan, numerotan. Erabakitzea ze soinu, ze perkusio soinu sartu... Hoi joku badan etzako. Eta, perkusio larientzako, ez? Orduan oso joku atsegina da, ez? Orduan, kontu zegoki bardezu neurtzen, eta go jakin zaudela beraien zerbitzura. Ez bai, ahotsana, Marijona entzun dezute, orduan, inoiz ez egon bihar bere gainetikan, eta bea indargune bat balin badaka, zuk saietuko ze hori aprofitatzen baita ere laguntzeko, eta berdin gozatzeko kanta beraiekin, ez? Eta tarteka garrantzitsua isildu. Ze Imanolen gitarra bere horretan, bere soloak ite ditunian bere saldia, bai zoragarria dira, ez? Garrantzitsuak dira isiluneak ere bai abestietan. Batzutan asko esata dute. Eta Marijo, zure kasuan, iristen zaizu melodia bat, gitarrarena, eta horrela... Me costó porque al final es lo que os decía antes, que la métrica de los poemas, encajar en la melodía que él ya había compuesto y no era nada fácil. Pero bueno, luego uniendo últimas frases, ya hicimos nuestro trabajo. Imanol y yo trabajamos, Imanol me ayudó mucho en mi trabajo, pero hicimos un trabajo importante. Había algún tema que estaba ya grabado por algún amigo tuyo, el de Cereza, por ejemplo, y tal, y entonces, ya te sirve como referencia, pero claro, cuando no tienes una voz que escuches, sino que estás leyendo el poema y estás escuchando la melodía, al final dices, ¿y ahora cómo encajo yo esto aquí? Ahora yo soy alumna, quiero decir, no tengo nociones como tienen ellos, ¿no? de música, entonces me costó, fue un trabajo importante, pero pues no me arrepiento nada. En la melodía vocal, ¿cómo de fiel eras a la guitarra? Bastante fiel, sí. ¿Acompañas la melodía de la guitarra? Sí, hombre, hay alguna cosa que luego pues yo también la he puesto un poco a mi aire, pero sí, no, o sea, lo que marca la guitarra es lo que sigues. Lo que pasa que hay veces que las notas que él hace, que puede hacer sueltas, a lo mejor no encaja en la métrica entonces tienes ahí un poco que alargar aquí, acortar allá, pero bien. Ahora ya bien, ahora solo tengo que estar bien de la garganta y no haber hecho farra o no haber estado enferma con catarro o cosas de esas. Lo demás ya, el trabajo ese ya está hecho. Diciembre, enero es difícil, ¿eh? Sí. No caer en... Tengo a alguien yo también. Pero bien. ¿No te he oído calentar la voz? Sí, he estado ahí en el coche. Sí. Vale. No, aquí. Oso ondo. Zuek, badago joku bat, txustak hasi zena galdetzen eta nahi gustatzen zait. Gitarra hartzerakoan jotzen dezu lehenengo nota edo akordea? Ez dakit berdina jotzen duan beti, baina gaur nik uste gitarra hartu danean ibili naizela pixka kantu hauen hasierak errepasatzen, besterik ez.
baina bai dago, beti berotzeko balio didan zerbait da, gitarra klasikoan asko jotzen da Villalobos gitarristaren estudioetako lehenengoa oso famatua da, eta beti eskubiko eskua batez ere berotzeko asko laguntzen du. Esan barko diazu, zatik ez daukat ideiaik ez? Ez du, bueno, gaina gitarra elektrikoak, azten da... Eta, da... Mi menorra. Hore, gero dana aldatzen da, baina hori hasiera besterik ezan, baina esan nahi dut, hori izaten da oso tipikoa berotzeko. Nik behintzat asko erabiltzen dut, baina gaur ez dut erabilia adibidez. Dena jotzen duzu puntuakin, ez? Trukearen. Dandana ez, baina gehien bat, bai. ¿Puedo hacer un apunte? Bai. Esta guitarra que veis aquí es preciosa. Se la ha fabricado él desde cero. Nik bakarrik ez laguntzakin, nik eta nire aita ginarre bat. Absolutamente todo lo ha hecho él. Esan barra dago. Vale, eta zer gaitik, zer da, pizaka erosten den gauza bat, zu fabrikatua, konta iguzu, zeratik ez neukan ideigiz, eta oso polita hori bai. Lehenengo bai, erosinun, badaude kit txino batzuk, non etortzen zaizu erdi eginda, eta zu gehien bat montatzen dezu, eta hori eginda gero, ja pizten zaizu jakin mina, eta azkenean denborarekin, eta gaur egun interneten dana dago, eta hori jendeak hor jartzen du, nola egiten duen batek gauza bat, bestea, eta hori bate ikusten, besteari ikusten, gero hori aita ginarre bai, tailer moduko bat badauka, erraminta asko dauzka, eta orduan bere laguntzarekin, hor jungian pixkanaka, baina hau etzetorren piezaz pieza, hor egurretik hartuta, dana tabloietatik esan dezagun. Gauza bakarra eginda hartu nuena, izan zen diapasoia, hemen mastillan dagoen egur beltzau, hor, ja erosi nuen trastentzako ranurak eginda, ze hori beste rollo batzan, baina beste guztia bai, pixkanaka, karo, hobi bat denez, hasi ginenetik bukatu genuen arte, hor gauzak begiratzen jun, eta urte bete baino gehiago juntzitzaigun. Baina, karo, ez da urte bete pasatzen dezuna hori egiten baizik eta denbora daukazunean, tartetxoak dauzkazunean, hor, bai, baina polita izan zen prozesua. Eta zegur da, zati oso polita da. Egurra, gorputza da arze, euskeraz ezakin, nola? Gogorra. Eta, bai, eta atzek aldean mastilla da kaoba, eta diapasoia palo santo. Naiz astu. Zure kasuan, berak akorde galdetzen diodan bezala, perkusio gile bat bauzka lehenengo beroketa lanak edo lehenengo... Aztezea eskuakin gauzak iten, beroketa txikik eta gero hartuta lehen da biziko kolpeakin ja sartzezea. Hoi da gauzetako bat, niretzako musikari batentzako saiena, da hasiera. Eta hoi tablak ematen dizkizu, baina hasteko momentu oso garrantzitsua da. Gero hortikan aurrea kontzertua alaxe ingozu pixkat, eta orduan sensazioa hasierako lehendabiziko nota, lehendabiziko kanta atsegina izan behar du. Ze bestela kosta hau ite da horrei buelta ematia, ez? Orduan, eta hemen alare berdin ardura Imanolek dakasteko orduan kantak, ez? Orduan beha da kapixua eta gau, venga, goazen ba. Lehen esan dezu, ez duala hanka ikusten, tio. Ritmoan, ez? Bere hankatzen nola ikusten da. Hemen garrantzitsua da, batea joateko, bere hanka edo gitarra jole ia zuek jaingo zute, baina normalian badakazute ohitura bat denok, ez gaude estatikoak. Eta zuek hankakin markatzen zute, eta hori da benetazko referentzia. Ia bateri jolearen bat, bi lau baino gehiago, bali izan dezake hankakin hor rematieta. Bueno, eta diska, sartuko gara diskan, pixkat nola grabatu zenuten, nola masterizatu eta hori dena? Diska nire etxean grabatu genuen. Gaur egun ordenadoreak ematen dizun baliabideekin, ez da aukera onena, baina bai lasai egiteko eta merke ateratzeko. Esan ere, karo, hori, zatika grabatu genuen, gitarra lehenengo, perkusioa gero eta ahotsa azkenik. Orduan,
gero, estudio baten sartzen bazea, hori azkar egin ordez, etxean grabatu genuen, eta gero estudio baten hastu genuen, ate gorgetarekin, nola da, Spiff Studios, Mikel batek eramaten du. Abitzen ez naiz goratzen. Mikel Saiar, bai, ate gorgetan, bai, Beñaten etxetik gertu. Bueno, Beñaten etxea, ez, Beñaten tailerretik gertu. Norbaitek ampliak eta, zenbat hilabeteko lan dago gizu? Ampliak eta garritzen konpontzen ditu. Eta masterizazioa, eta, nasketa masterizazioa ez dakit berdina dan. Gure kasuan antzeko, batzuk asko bere izen dute, ez, prozesu luzeagoetan, eta baina guk estudioan nastu eta masterizatu. Eta azkar batean gainera. Egia esan estudioan ez genuen denbora asko eman. Egia da nahiko gauza xumea dala, ez? Instrumentu aldetik ere ez dago ez gaude asko, orduan nahiko erresa da egiteko. Dena den agian batzuri ere emaitza gehiago gustatuko zaie edo gutxigo. Nire ustez ez dago más o menos ondo islatzen du gu gerana eta hobeto atera ziteken, hobeto jantzi ziteken. Baina, nahiko xumea da eta bentsat gogoz eta mimoz egin dugu. Gaina soinua nahiko elektrizitatea, gitarra elektrikoa eta sartuta ere, nahiko organikoa da eta horrela eta orduan nahiko fidela. Gero zuzenekoetan eskainiko dezunari, orduan zorionak. Eta, diseinua eta hori dena? Bai, diseinua, hori kontatu zuk, nahi gazten, Bai. Hemen auzolana dago leku guztiatik. Diseinua Teresa Jareñok eskaini zen egitea. Teresak baita ere, musikaria, albokakin da buru belarri. Eta Imanol Tabea laguna dira edo. Eta orduan hasieratik pixkat eskaini zian elkar, laguntzeko bata bestiei, eta oso polita. Ikusten, azala, erakusten badegu eta ikusten badegu ikusiko zute esku bat, lili batekin. Orduan hori zuzenian beha margotutakoa da eta bere eskua da horienekin. Bere eskua da, lili bat hartzen ez. Beha oso gustora egin zuen. Eta bere lagunen oso laguna da, eta orduan bat ere problemei gabe, eta gu konten gelditu ginen. Kantuen letrak ikusita, hor kantu batetik eta bestetik, kontzeptu batzuk hartu zituen, eta horiek nastuta sortu zuen portada hori. Bale, eta gero lehen zerbait aipatu dezu, datozen abestiak edo egiten ari zadeten urrengo abestien inguruan edo, holako zerbait ulertu dut, beste poema batzuk dira, beste poema batzuk jaso dituzue, zuek sortu dituzue, nondik? Oraindik ez dugu ezer entzun, orduan. Ez, oraindik lan asko dago hor egiteko, baina hortan azkar jarriko gera, laister egin nahi dugu, eta asmoa dugu, beste diska bat atzeratzeko, baina oraingoan diska labur bat egingo dugu, pixka bat osatzeko egin genuen lehenengo diska hori, eta lauzpabos kantorekin osatuko dugu beste diska txiki bat. Ja, eukiko ez kontzertu luze bat emateko gaina. Hori da. Horrengo abestia pasako gera, eta gero prestatu zati zozketa dator. Horrengo kanta Erromerian. Up!
Sorginen dantza popak airean, katuak danak baltzak gauean. Bueno, esan dakoa, zozketarekin sartuko gea. A ver, venga, zuetako pare bat zenbaki atera. Venga. Zuek atera sarrerak, Abi, beste? Hogeita hiru eta hogeita zortzi. Hogeita hiru eta hogeita zortzi. Bai? Zure ama. Eta? Bueno,
Txista, hain nuen dela urtepia, zure izena? Laguntzane. Eta beraientzako galdera? Asko gustatu zait eta kriston enbidia ematen didazue. Baina kristona, Bai. Ahotsa, musika, eta gainean niretza musika asko alaitzen dit, bizia eta niretzat oso importantea da, baina ez dakit ezerrez. Eta, bueno, pues, galdera ordez, hori, eskerrak eman eta hola segi. Inoiz ez da berando. Inoiz ez da berando. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta bestea zan? Zu, izena? Ata. Taldekidea, ez? Bai, bueno, Marijokin, a ber. Gotzen zen duzu? Ondo ezerrez. Bai, harmonika eta txirulak eta txiztua, bueno, gauza batzu. Gitarra eta, bueno. A ver, aldera zen duzue. Yo tengo curiosidad si tenéis cada uno en vuestro instrumento, tú en la voz, Imanol en la guitarra, Ishak en el saxo o en la percusión, es igual, un referente me refiero a, no sé, a cantante profesional o a saxofonista o a guitarrista, ¿quién sería tu referente en la guitarra, etcétera? ¿Me explico? Sí. A mí me entusiasmaba Mercedes Sosa, por ejemplo. Me parecía una voz grave, contundente, pues, con cuerpo. Me gustaba mucho. Cómo interpretaba, además, me gustaba mucho Mercedes Sosa. Bueno, me gusta, ahora porque ya no vive, pero me gusta mucho Mercedes Sosa. Sobre todo cómo interpreta. Sí. Claro, gitarran hain estilo diferenteak jo izan ditugu, eta orduan, segun eta ze arlotan ez da badaude diferenteak, baina, bueno, adibidez, gaztetan roka eta roko gorra entzuten genuen asko, eta Euskal Herriko referente bat jartzeagatik, Aitor Gorosabel jarriko dut, zutagarrikoa, ez? Bueno, gero mundu mailan beste batzuk esan ditzake, baina, bueno, bertako bat esateagatik, eta egia esan gazte garaietan asko gustatzen zitzaigun, eta asko betetzen gintuen. Bere grina handia zeukan jotzeko, bueno, oraindik jarraitzen dute eta badauka, baina ni bere gazte garaietaz goratzen naiz gehien bat. Eta horretaz gain, gitarra klasikoan aipatzen badegu, gitarra klasikoan oso fina da adibidez David Russell, eta gero azken aldian ni jasa entzuten eta beranduago hasi nintzen, edo beranduago deitu zidan horrek ez da, baina hor gehien bat jazeko klasikoek, Wes Montgomery edo Joe Pass aipatu nitzake. Nik musikari baino gehiago askotan da taldeak musikari osatuta, ez? Adibidez, ni asko entzun dut Hermeto Pascual. Hermeto Pascual da bere inguratzen duen jende guztia eta bere giroa ematen duna, ez? Musikari brasildarra da, baina ez du egiten samba, baizik eta pixkat beraien errimoa Brasilen daude ikaragarri errimo pila, eta horratikan itxuraz ez dute entzuten gure musika mota, ze beraien produzio nahikoa dakate beraien estilotan, ez? Berez saxofoilaria, perkusiolaria, zeharkako flauta jotzen du. Hermeto Pascual, Water Report esate baterako pixka fusio mailan, eta talde horiek bertan jak sekulako musikariak hartzituzte, saxofoilaria, perkusiolaria, gitarra joleak. Eta ordan eredu bat baino gehiago, asko entzuntakoak, horiek, Trilo Kurtu, Jan Garbarek esate baterako saxofoiakin, gauza da, ze musikariri entzun jozuzu gehiago, ez? Hausnarketa hori ingo bazenuke, pixkat erantzuna horre guiko zenuke, ez? Eta nire kasuan, perkusiolari bezala, Trilo Kurtu perkusiolari indua da, eta Jan Garbarek saxofoiakin, ECM estiloko jazz zera etiketa hori horretan da bilena, baina eta hori, hortikan.
Mi esker, eskerrik asko zuei, bai. Eta azkenera pasa aurretik, betiko txapan bar dugu, eta lehenik, jakin nahi nuke, eman dezagun, hemen podcasta norbaitek ikusi dula, eta hala, ze taldea, beraietaz gehiago jakin nahet, non jarraitu dezakete trukean? Trukean egia esan, ez gea, behar baino gutxiago preokupatzen gera taldeari mugimendu emateaz interneten eta egia esan gaur egun gehiago egin behar genuke, baina ez dugu behar bezain beste egiten. Dena den, diska bakarra daukagu, eta diska hori entzun daiteke YouTubeen, Spotifyn, eta gure kontzertuetara baldin bazatozte, hor salgai dago, CD-an, fisikoan, eta elkar dendetan ere uste badagoela, egon beharko luke, behintzat. Eta horretaz gain, Instagrama daukagu, trukean ofiziala, Facebook dago, eta hor kontzertuak dauzkagunean, hor jartzen ditugu, baina ez zer gutxi gehiago. Zurekin hitz egin nun bezala, trukeanen lehenengo bi abestiak badaude Bandcampen, baina ez daukazu diska. Sartu beharko ez. Bandcampen ere jarri behar dugu. Egia esan, diska kopiak egitera eraman genuen tokian, Bartzelonako enpresa baten, hor eskaintzen zitzuten beraiek zintzilikatzea toki tipiko horietan, ezta? Eta orduan horrela egin genuen, eta lan bat gutxiago guretzako, ez? Baina esan beste horrelako leku batzutan ondo egongo litzake jartzea, denbora pixka bat hartu behar dugu, eta dena den, Bandcampen bi kantu daude, nahiko bertsio elektrikoan, eta ez dute zer ikusirik gero taldea, badute zer ikusia, azken finean musika hori da, baina hor bertsio elektrikoago edo banda bertsioan daude, eta gero azkenean proiektua burutu da hirukote batean. Aste honetan ikusi dut, publikazio batean, nola Spotify ordaintzen duen 0,00 pi zentimo erreproduzioko, eta hor zegoen lista bat, plataforma ezberdinena, eta Bandcampek eskaintzen zuen disko salmenta bakoitzeren 189. Musikari guztientzako. Batez ere Euskal Herrikoak. Hau gainean ni jakin nuen, Estatu Batuetako jazz taldeak boikoteatu zutelako Spotify, esate zuten. Ez daude hainbeste reproduzio gu nahikoa kobratzeko, beraz, atera egin ziren talde pila bat, eta sartu ziren Bandcampen zeren diska gutxi batzuk salduta, kobratzen zuten gehiago. Beraz, Euskal Herriko musikariak, esedez, zuengatik, gehiago kobratu dezazuen, por Dios. Besterik gabe, eskerrik asko, gure sare sozialak, Spotify, Instagram, Facebook, Telegram, eta gurekin kontaktuan jartzeko, marrumakulturalak@gmail.com, webgune bat ere bai badaukagu, marruma.eus edo marrumakulturalak.eus, biak. Eta eskerrak eman nahi nituzke, batez ere, hau egin dutenak, hor barran Alex dago, ez du entzungo, beraz, txaloak mesedez, fuerte. Soinu teknikari lanetan, txusta, adiós! Eta, bideoa editatuko gena eta gaur elkarrizketa lanetan, ni Makoki, eskerrik asko. Eta zuei eskerrak eman aurretik, nola ez, gaur etorri, honeaino gerturatu dien publikoari, guk emango dien guenei. Zuen eskuntziko ditut agurrak edo azkeneko hitzak, zen niri ez aizki gustatzen asko, ordan zuentzako dira azken hitzak eta gero azkena bestia. Eskerrik asko.
Bueno, guk ere eskertu nahi dizuegu, marruma kulturalaki, Makokita Beñat batez ere, gurekin kontatzeagatik, oso pozik etorri gea onera, eta gustora egon gea, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta bukaera bezala aipatzeagatik, orain joko dugun kantua da diskari izena ematen diona, ekarri diazu gora, guretzat kantu berezia da, beste batzuk hola nahiko tristeak edo ez dira tristeak ere, baina beste kantu hau, azkeneko hau, hor mezu humil eta positibo bat dauka, hola mimo handiz idatzita dago, eta gu ere saiatu gera hori islatzen musika jarri diogunean. Beraz, espero dut gustatuko zaizuela. goizeko ordu txikietan, izara ipini berriak lotaratzeko orduan, pentsamentu lilia, horri zuri ertia. Uraren izo gardena gaueko isiltasunean, irri farre zabala, udako ekaiz ostean, zaharraren atean, bidea amaitzen denean. Goizeko ordu txikietan, izara ipini berriak lotaratzeko orduan, pentsamentu lilia, horri zuri erdia. Uraren mintzo gardenan gaueko isiltasunean, irri farre zabala, udako ekaiz ostean,
Barru kulturalak.